Bueno, egun on danoi, eskertu etorri zareten kazetari guztiei, eta gaurkue, izango zan sormen bekaren deialdi berrize aurkeztie. 9. edizio izango da aurtengue, eta ardatza hartuko du musika. Zehaztasunak gero botako ditut, baina nik uste dut guretzako importantia dala udaletxearekin, udalarekin daukagun hartu emona, eta aurretik paso ero hitza emango txete Paule Sánchezi, dala Durangoko Euskara eta Kultur zinegotzize, eta berak bukatzen duenean, nik zehaztasun gehiago emango ditut. Egun on, Paule. Eskerrik asko. Ta egun on da, eskerrik asko denoi hemen gerturatutearren. Eskerrak bereziki, Gerediaga elkarteari, kide zaren guztioi, zuen urteetako lana eta laguntza barik, hau ezin izango zalako aurrera atara. Eta jakina, Gotzoni, presidenteari, gaur alboan dekot, eta aurkezpen hau anigaz partekatzea, bene-benetan eskerrik asko, aukera emotearren. Durango gure herria izetiez gain, euskal kulturaren bihotza be bada. Urtero bertako ekitaldi kulturalek, eta nola ez Durangoko azokak be, sortzaile barrien talentua eta euskarako ekoizpen berritzaileak zabaltzen dabez, ezta? Gaur aurkezten dugu sormen beka 9. edizioa, eta hori da, oin esandakoaren adibide argize. Sortzaile barrien lana bultzatu, babestu eta euskerazko sorkuntza, sustatzen jarraitzen dugulan adibidie da. Aurten, gainera, sormen bekak musika proiektu bati eskainiko deutso laguntza, eta sekulako aukera eskainiz, gazteei eta bai, esperientzia gutxiko sortzaileei. Beka honek ez dau bakarrik diruz lagunduten, ikusgarritasun emoten dau, bultzadie emoten dau, eta gure kultura komunidadiegaz partekatzeko aukera aparta be eskaintzen dau. Gure helburue udaletik argize da. Durango euskal kulturaren gune dinamiko eta bizize izetie gure dugu. Eta gure hizkuntza dan, euskeri eta sortzaileen lanaren indarra, munduari erakusteko espazio bat eskaintzen dauan, ta horretan gabiz, ezta, temati. Hortaz, ta horregaitik, sortzaileei deiri egiten deutsuet, ezta, parte hartu egizue, zuen proposamenak bidali euskuzuez, eta deko zuen talentua erakutsi egizue. Oin Gotzonek, lehen esan dauen moduen, zehaztasun tekniko danak, partekatuko dauz, eta deialdiaren oinarriak be azaldu. Eta amaitzeko, nire partetik eskerrak emotie, danagaitik, deko zuen konpromisoegaitik, egiten dozuen, lanagatik, eta ziur nau gainera gu guztion danak ekarpenak, euskarazko kulturaren indarra sendotzen lagunduko deuskuela. Sormen bekaren ibilbidie, emankorra eta polita egin dugu, ez, aurreko 8 urteotan. Eta gure helburu izaten da sortzaile berrien bidelagun izaten jarraitzie eta aurrerantzien, ibilbide horrekin jarraitzea, ez? Aurten lehen esan dudan moduen musikari eskainiko diogu beka eta hoi dan bezala, sortzaile berriek, parte ahal izango dute. Gure helburu izaten da normalien, hauxe, ez? Hasi berriei, laguntzie. Eta, horregaitik, guk, irizpide batzuk jartzen doguz, eta nortzuk, uste dugu diesela sortzaile barrizek, deialditik kanpo geldituko ziren, euskarri fisiko zein digitalien, lan bi kaleratu dituztenak. Ero, 5 kolaborazio gora egin dituztenak, edo diskoetxe batekin kontratuta sinatu dutenak. Ez da apur bat mugatzeko, zein dan esparrua eta zer ikusten dugu guk, sortzaile berri moduen. Aurkeztu beharreko lana, hitzak baditu, guk iristen dotzegu funtsezkoa dela euskera utzien izetie. Eta proposamenak aurkezteko epie, irailaren 21 arte izango da. Hor nora bidali dezakete ero ditzakete lanak, gerediaga@durangokoazoka.eus helbide elektronikora. Eta oinarri guztize, gure web orri zen egongo die. Guk web orri ze, gogoratziarren durangokoazoka.eus. Nortzuk osatuko dute epaimahaia, ero nortzuk, arituko dira apur bat, ez, epaitzen, ero baloretan zein dan, irabazle, lan irabazli, ez. Ba, gure asmoa da, ba, 4 pertsona osatzie, eta, bueno, oraindino ez dugu zehaztu nortzuk izango dien, baina, bueno, laster jakinaraziko dugu nortzuk diren. Eta, bueno, gogoratziarren, diruz lagundutako sarize, ba, izango zan 15.000 euroko diru laguntzie ero sarize, ez? Eta hor beti izaten da urtebeteko prozesue, eta oin irabazlie suertatzen dana, ba, datorren urteko 2027ko azokarako, ba, izan beharko luke ja bere lana bukatute. Guretzako be, apur bat atzera begiratzea garrantzitsua da, ez da, hau, proiektu hau 2018an sortu zan, hainbat esparrutan aritu gara, ero aritu dira sormen honetan, sormen beka honetan parte hartzen dutenek, ez? Literatura, musika, arte eszenikoak, ikus-entzunezkoak, bideojokoak, haurrentzako ekoizpenetan, eta iaz, ba, bueno, ba, pozteko izen zan, ze, bueno, disiplina askotan bigarren mailako disiplina moduan ikusi dugun komiki eskaini genion holako, ez dakit, esparru bat, ez? Eta, bueno, hor daukagu talde bat, irabazle suertau zana, Uxue Egia, Ainhoa Olaso eta Mikel Urdangarinek, badabiz hor, jotake ari dira, da espero dugu, bueno, ba, azokarako prest izatea euren lana. Gogotsu gauz ikusteko, ze, bueno, ba, bada holako gauza berezi bat, filosofia, komikia, eta aipatu ere, ba, aurtengo azoka izango dela, abenduaren 4tik 8ra bitartien, eta, bueno, ba, betiko moduen, ez, han aurkeztuko dira lan asko, gogotsu gauz, sortzaile lan horiek, bueno, ba, jasotzeko eta erakusteko aukera izateko, eta, bueno, baten batek oin izango balitzu sormen bekaren inguruko galderaren bat, ba, bueno, ba, prest erantzuteko, laguntzeko, zehaztasunak emoteko, eta norbaitek gero beharko balitzu araudi zero, ba, bueno, ba, pasauko txegu be, bai. Bale, lehenengoko baldintza izango zan, euskarri fisikoen zein digitalien, ze, claro, guk beti pentsau dugu, ez, baina, ba, teknologien aurrerapen honek ez ekarri ditu aldaketak, ez? Orduan, nahi euskarri fisiko izen ero digitalien, bi lan kaleratu dituztenak horre ja ezin dute parte hartu, bai? 5 kolaboraziotik gorako taldie pe bai, ero bakarlarizek, horre be kanpo geldituko ziren, eta diskoetxe batekin, ba, hitzarmen bat badeki ero sinatute badute kontraturen bat, horre be ez die sartzen hor. Beste guztizek, bueno. Eta batez be zein dan filosofia, ez? Ba, bueno, hasi berriei, aukeri emotie. Hortik doi apur bat, beka honen, helburu ero oinarrize. Bi lan zer die, bi abesti, ez da? Edo Ez, bi diska. Eta kolaborazio bai izan ahal die 5 abesti, ero bost, bi abesti ez, gaur egun modu digitalien be errez sortzen die horrek, ez? Gure helburua da hauxe, ba, eurek eukitzi aukerie, ze batzutan gaur egun bizi garen momentu honetan dana da berehalakotasun horretan murgiltzen da, ez? Orduan abesti bat botatzen dabe, ero bideo bat botatzen dabe, baina gure helburu izango zen, bueno, ba, lan oso bat, saritzea ero bultzatzie, batez ere.